Arratsaldeon guztioi, zer moduz gara? Asteleen egun berezi honetan zeote, asteleen artea edo asteartelena edo zer da? Bueno, kontua da, gaur indarrez beteta etorri garela beti bezala eta alaxe ekingo diogula asteari, humorerik ez zaigu falta, eta ze garrantzitsua den hori, humorea, oso garrantzitsua. Zergatik, humoreak barruko ilunak argitzen dizkigulako, eta intxuxen horregatik, gaur beste korapilo bat askatzera gatoz. Gaur, korapiloak atalean, humorea, eta betiko lagunak hemen izango ditugu gurekin, Eta badakizue nortzuk egongo diren gaur humore honean, nortzuk esnatuko ziren gaur sekulako gorputzaldiarekin? Harri saioko txapeldunak, Ergobia eta Etxauri, bi talde irabazleetako ordezkariak izango dira gaur hemen gurekin. Biba Lier Niosa eta biba Jokin Eizmendi. Bi harri jasotzaile benetan artista haundiak, eta haze espektakulu eman ziguten atzo gauean ETV baten, gaur hemen izango ditugu bi txapelduna gurekin. Bueno, gaur Maialen ez dago, baina lagunduko bidazu, ezta? Bertso bat kantatzen, denon artean abestuko dugu bertsoa. Zuek gauza bat egin dezakezue, oinak asmatu, harik eta hori puntuak entzun, eta ea oinak asmatzen dituzuen banaka-banaka, bai? Ea, guazen astera. Bi txapeldun gurekin, haze orea eta adorea, biba harria eta biba humorea, biba aritz Gamboa talen sektorea, biba Pasko asteko festa kolorea. Biba zuek ezalda, gerota hobea. Denok, biba zuek ezalda, gerota hobea. Hau da espektakuloa, zuek etxan kantari, hemen atzean dauden guztiak, denak ere kantari. Gaurkoa sekulakoa izango da. Eguraldiak arte, biba gu eta biba zuek! Eta korapiloak iritsi da korapiloaken atal berri bat, 5 egun jai hartu ditugu eta 4 lagun hemen gatoz, osasun mentalari eskainitako beste astearte bat, beste tarte bat eskaintzera. Lau esan duguz, gaur bakarren batek hegazkina galdu du, ezta? Beste bat ere etortzekoa zen, baina ez da etorri. Bueno, Maialeni barkatu egingo diogu, ezta? Bai, hegazkina galdu. Galdu. Bai. Bueno, merezitako atxeden ardezala. Zuek hartu duzue atxedena? Egun hobetan, aprobetxatu duzu horretarako? Bai, eta gaia gaur aproposa atxeden honen ondoren. Bai, deskonektau guztiz ondino. Ez dute azkinik hartu, baina ez da itzondina aterrizabote. Eta, bueno, ekin gotzogu, ia zelak eur. Idoia, zein da gaurko gaia? Gaurko gaize da oso politxe. Ze gaurko gaize da humorie, eta zaitzik ez, komedize be, bai. Zemat aldiz esan dugu horra hartzen gertatzen dana, eskerrak ez dana kamaretan aurre. Agertzen, bai, eukidugu hor, geure txurrun-txurrunkie, eta, bueno, apur bat ambientien sartzeko be, bai, ez da? Eta gaurrekin godutzugu be, bai, humoriek zemat ertz daukozan, horrek aztertuko dugu, horrek izango dugu gaurko mintzagai, ez da? Bakoitzarentzat zer dan humorie, bebai humori ezelan erabili leike dugun erremintza moduen estigma batzuk apurtzeko, eta gora mendik bai aldarrikatu nahiot humorie bizitza filosofia bat moduen. Ni pentseteot hori berreskuratuen bider dugule, eta seriotasunetik apurtzu bat eskapauen bebai. Humorez helduko diogu orduan gaurkoari. Inigo, zuretzat zer da humorea? Netzat humori da, eta pixet romantiko jarri eta poeta merkere bai, da flotadore bat ezela. Itxeso zabal baten galdute hona izenin eta gizki hona izenin, beti humoriek salbau nau, beti humoriek mantendu nau, hor, flotatzen, eta netzat da, zuk esan dezuna, bizi filosofi bat, ez dakit, usteet,
ja bestela ere bizitzen nahiko drama bauzke, eta humori azkenin drama hoxi aurre egiteko modu bat, eta nik humorie ez banu geugit, eta humorie ez dut esan nahi bakarrik jendei parre inarazteko gaitasune, humoria azkenin. Barruraka ez? Kanpotik barrura eta barrutik, bai. Ez banu nuki, ez dakit gaur egun zuekin hemen esire joango nintzen. Eta esaldi oso fuerti da, hala da. Terapeutiko da, humor, ez da? Hori galdetu behar genuen, terapeutikoa da, profesionalki ere humorea terapiatan presente dago maitan, Betu, zuei entzuten, etzako hori da, ez? Humoreak hiru faktore ditu, bat da, erramienta bada, bizitzari aurre egiteko erramienta bezala, bigarrena filosofia, ze azkenen da jarrera bat, egoeren aurrean jarrera batean ez, salbabidas hori bezala mantentzen gaitu, eta hirugarrena da, bizitza oso gogorra dan momentu askotan, humorea da seinalea gu sendatzen ari garela. Askotan mina daukagun momentuan ezin dugu bromarik egin, baina iristen da momentu batean, min horri buruz ere broma egin dezakegula. Orduan horri ikusten da ze salto dagon. Humorea terapian, bai, hasierako momentuan, ez. Bere denbora behar du, ez da? Zure terapia kasuetan ere humoreak presentzia du bidoia? Bai, baina horretarako lehenengo araue da terapeutik berak eukibidea bela bere humorie ondo lan dute. Eta zelako humorie erabiltzen da ben, da zelako momentutan urteten dutzon. Eta bigarren araue da lotura terapeutikue pertsoniaz sendotute dagonin, orduan bai erabilileik edaz, bestela beste pertsonik ulertulik edau, berataz barrezkan agola. Eta humorin helburue da danok alkarraz barreitzie, ez bestin konture barreitzie. Eta psikodraman horre talde terapian asko erabiltzen dugu, eta asko askatzen dugu gorputze, zentzumenak. Barretzen dugu, ze holgau etzen dugu, improvisazioiaz etzen dugu lan apur bat, eta orduan da apurtzu bat, tripetara bueltau eta hortzarora buelteti modun. Eta da oso terapeutiku, ze gero talde terapiatik urteten dugu, eta euren buruari galdetzen dutzena da, jo, eskamendik kanpo nun, holgau leikenaz ume txiki bat moduen, edo nun egin leike dotez honek bromak kontekstu honen barruen danok ulertzen dugun moduen, ez da? Kontrolatzen dugu dena, negarra eta parrea, ez? Kontrola da, ezin dezu parre egin algara batean, zuk ez dezu azkenen kontestu hortan bai dago permitituta drama hori egitean, ez? Parre ateatzea eta negarrarekin berdin orduan. Inbar dugu askeago parre eta askeago negar. Beraz, humorea presentea dago terapiatan, Inigo, humore egintzan, zure ustez, humore egintzan osasun mentalaren gaia gero eta gehiago lantzen da? Oso galdera hona da. Oso galdera hona da, baina ez dut nik erantzungo. Ez? Orduan erantzuna ere ona izango da, ez da? Bai, ikusiko dugu. Kontu da galdera hau erantzuteko espreski nik aditu bat ekarri nahi izan dut. Baino, potx eta lotx bezala, A8 galdute dabil. Orduan B plana aktibau berri zendet. Eta, pixket, kontestuen nahi zeiuztet jarri, testu inguruen nahi isoteman honi, ze plato hontan gauz batzuk gertau die, plato hontan gauz batzuk esan die, eta nik ez nituen gauze hoxek hola eta hola galtzen utzi nahi. Orduan, testu inguru emateko zuei, bideo bat daukeu, sartze bat deu bideoe, favorez? Lisboara, eta alere, zen 5-6 hilabeteko kontua, eta baditut nik historialak, Antxorregi jaunarekin tratatzeko modukoak ere bai, deitz egitekoak, urduritasun kontuak, eta ansiedadea, eta hor 2014. Antxorregi jauna, Antxorregi jauna hemen dao, eta okerrezpanao, bestaldien, Skype bidez, dao, Antxon Telleria. Doktore. Antxon, baik esan? Antxon, zure esan? Esan izan dut Antxorregi afari bat zorri dela, eta hori ez du gozutan, ez du inguru hori ez du ekarri hona. Galdera da noski, Arratsaldeon ezukia eta kompainia eta. Arratsaldeon, bai. Arratsaldeon. Humore egiten geroz eta presenteago ote dagoen osasun mentalaren kontua, ez da? Hori zen galdera. Alaxe da, bai. Hori da galdera, bai. Eta ze iritzi diozuzuk? Antxon Telleria. Erantzuna da, bai. Bai, uste dut, oro har dagoela geroz eta presenteago, gizartean, osasun mentalaren kontua,
Igual presente egi ere bai, kasu batutan, ja, bakizu, Pasatzen. Tenga ipatzen diren gauza batzu zentzua eta balioa galtze dute. Jendeak hitz egiten du, hombre, arratsaldean enfermo gauza, osasun mentala ondo eta. Eman behar duten garrantzia eta testuingurua ere. Baina, bueno, komedia, stand-upa, nahi duzuna, gizartearen isla den moduan, musikan, zinean, telesailetan gehiago aipatzen den moduan, humore egintzan ere gero eta presenteago zalantzari gabe. Batez ere, belaunaldi berrien artean, eta gaztenek asko aipatzen duten kontua da. Bueno, Antxon, ja broma txiki bat nahi izen diatorra zidan, ja broma aparte lagata. Bueno, asko hitzen asko hitzen diau iketanik, ez? Ipar Amerikako stand-upan ingurun, Bob Burnham, Taylor Tomlinson, Drew Michael, emateu han oso presente daola osasun mentalan gaixel. Lehen, igual, bizitza seksuala zela gai rekurrentia, oin emateu terapia dela. Baina, Euskal humore gintzan, gaixe beha presente dago, Antxon? Bai, ni uste du baiet. Beti aritzen gara hartaz, ez da? Euskal humore gintza eta eszena horren beharra eta aldarrikatuko dugu etengabe eta aukera dugun aldiro. Ari garela pizkanaka urratxoiek ematen eta gero zeta jende gehiago animatzen dela horrelako egitera. Eta guk orain arte egin izan ditugun saioetan, jende asko gaipatu izan du. Ez nago ondo, ez du jendeak, eta gero hortik aurrera, bergatik ez dauden ondo, eta beti ere, hori guztia humoretik bideratu, eta hemen ere aipatzen da, zalantzari gabe, bai. Bueno, zuzeuk landu izan dezu pixkeet, Antxon, eta beste bideo bat daukeu, hau zeuk bialdutakue, hau... Ados. Ados dute. Ondo iritzen ikuste baldin badu bideo hori? Sartu! Hau izango da, hogeita marraren analdia du. Aldiro esan dut hau. Baina gaur, nire psikologoa hemen dagoela. Azaldu betu, da Sevillakoa, ez du zen ulertzen. Etorri da korrikaren alde. Berak ezak nahi zago, joango nahi, eta? Orduan, momentua aprobetxatu nahi dut, ezkatzeko, igual esan dut, gaztelera, una ovación para el mejor psicólogo del mundo. ¡Jotxago! Bueno, eta biztan da, psikologoak ongi hartu zuela, ez da? Hor zutik egiten da, eta besarka ematen dizu, eta... Aipatu duan moduan, eta larren esan dut, Sevillakoa da, bakizu andaluz hauek izan dute bestelako prestutasun bat, showrako. Nik ere nuen espero, banekin ilusio emoziola, baina horrela buelta eman da, torero baten. Momentu magikoa. Zeinek jaso zituen txalo geixo egun hortan? Berak. Egia inguruan paziente gehiago zituela, berak. Eta geroztik gehiago, ezta? Aizu, Antxon, umorea erramienta hitza aipatu dute hemen Idoiak eta Maitanek. Umorea erramienta ona da norbere lanketa bat egiteko? Bai, zalantzari gabe, eta hori ere askotan esaten da umorea terapeutikoa dela, eta, bueno, terapeutikoa bat ez dela terapia, bera. Eta gero, terapia erabiliko bat zen umorea zora garri, baina, igual, zuzeneko ikuskizun bat ikusteak bere horretan ez dauka halako balio magikorik ere. Ondo pasatzen baduzu eta barre egiten baduzu, ba fenomeno ez da, baina iruditzen zait indar berezi daukala maila intimoago edo personal batean, eta hori da kontua, zuk beldur bat alima daukazu, obsesionatzen zaituen ideia bat, eta horrek estutzen bat zaitu, bueltan, denborari, terapiari, lanketa bati, edo zer delari ere, horri esker, aukera alima daukazu, barre egiteko horretaz, sekulako garaipena da. Bai, pasaren zarelako, beldurra sentitetik, alako askatasun eta botere bat sentitzera, umoreak hori ematen du, aske sentitzea hori, eta hainbeste beldurtzen zintzen horrein ganako, ez delako botere bat hartzea, bai. Antxon, bueno, lehen esanetan bezala gure aditue azortzi sendo harrapaute, orduan zuri inberdizut galdera hau.
bueno, stand-upa oso ondo dago, baina hortik kanpo, bueno, badaude baita ere personaje batzuk, parodia batzuk. Zuri, aditu bezala, ze iruditzen zaizu ene coach? Esan, azken urtetan, Euskal Humore Intari gozatzen gauzik honenetako bat, zalantzari gabe. Uste dut, bueno, badela jendearen urduritasun mailaren adierazle nolabait, ezta? Alako tipo xelerre batek eta alako maila eskaseko meditazioek enbezak barrakazta izan badute, akaso izango da jendea nahiko urduri badabilela eta anaza badagoela. Antxon Telleria, benetan asko eskertzen dizugu bizitza hain umore ederrez hartzeagatik, eta badakizu, eneko utxek bezala bizunen bat egin bali nahi badiguzu, 600 bosei, Bizumeni sortziot, Hori gure zenbakia, besterik gabe. Lasai, ez daukazu presarik, Lasai. Harri nirea, jode. Antxon Telleria, bezarka da hundi bat. Eskerrik asko. Bueno, Antxon, artista hundi bat, arrazoa. Baina da, Antxonei oin entzun da gu trabesia bat iten Galizen geuden, eta trabesia horretikan 10 mobila eta zituzten, eta 10etan zan eneko utxen. Galizen gare eta denak eneko utxena jarrita. Iritsi da, eta ari da arrastoa espanditzen nahi. Guzte, eta gaurko gonbidatuak ere arrastore bat utziko du, ez dakigu azortzian dagoen orain bigara iritsi den, baina utziko dugu, ez da? Oin oso politxe izango zan esatie, Antxonen psikologu etorri da. Azpitituluekin, Ez, baina gaur beste lagun zoragarri bat etorri da, eta gaur belkarrizkeri ere politxe izango da, eta ni bintzet desiatzen hau ja banketa hartan eseri, eta beha ongi torri emateko. Inigo, hartu zure lekua, lasai, gonbidatua eta bere lekua ondo atontzen dituzun bitartean. Idoia eta Maitane, humorez egin diogu saioari, humorea tresna bezala ze garrantzitsua den esan diguzue, beste ikasgairen bat izango duzu gori izateko, ez da? Bai, beste hiru. Segi lasai. Ni justu antxe hemen txenau, ez zaizue pasatzen askotan parrea eta negarra batera bihurtzen diela, Bai. Makillajeko neskak parkatu, Bai, oida, jaur neharrak. Negar egiten da, 2 muturretan zaudenean, ez da? Bai, da fetxentxazio hona bietan. Bai, eta gorputza zelako lasitxasune hartzen dago, ez da? Zino ondoren olane, barre batzu botata zelako askatasune. Bueno, hemen daukogu hausnarketarako gure lehenengo esaldiz, ez da? Humorie osasun integralerako erremintza bezala. Beti ulertu izan dugu osasune integrala, osasun osotasun moduen, ez da? Ziko, bio, sozio, bio, ziko, bakoitzak ipintzi dutzela nahi daben ordena. Soziotik hasiko naz, sozio gizakizok alkarreaz egoteko animalize gara, pertsona gara, eta zenbat batzen daben humoriek, ez da? Alkarregaz txiste batzuk bota, isiluniek bebai batzutan apurtzen dugu zolan igul, komentario erdi tonto bateaz, besti eroso sentidu arazteko bebai erabiltzen dugu, ez da? Hori arlo sozio horretan izango zan. Bai, behiratu askotan esparru, askotan gai bat oso serio edo erasokor jartzen ganen hor harremanak hobetu egiten dira, normalen kontrakoa pasatzen da, ez? Eta humorea tartean balima dago, kasi ulermena ere pertsonen artean ere hobea da. Askotan tentsioa handia dagoen momentu horietan norbaitek esaten du zerbait txispa bat, eta hausten da dena edo, askatzen da dena, ez? Hori da. Bai, pertsonalki hartzen hasigian hori ja, berriro bum, bere lekuan jartzen da. Eta osasun integral esan dugun aletikan ere, askotan ere jaterakoan zuek mai batean, inguru batean gaudenean, asarratzen bali magea gertatzen zaigu, janaria trunkatuta gelitzen zaigu, edo benetan gustora humore txualimagare, pum, janaria jan, eta lasai ez, digeritzen dugu asko zobetogo, gure osasunerako oso ona da. Eta bueno, hemen, zergatik hartzen ditugu txantxak horren serio? Ufa! Honekin liburuak idatzi daitezke, Nik honen itzulpen daingo neuko beste galdera bateaz. Zegaitzik mintzen nau ni, komentarizo dut txantxa horrek? Zegaitzik sentitzen dut ni neu osotasunin pertsona modun mintzu nabela? Jendearen aurrean esaten digutelako behar bada? Horrek boko zeikusi bat, publiku badago, jodanen aurrien esan dau. Ridikulizatuta ikusten da. Baina burla moduen. Ze guk uste dugu pertsonalki guri esaten nahi dela. Eta gu pentsatu behar dugu txantxak ez doazela gure pertsonaren aurka. Doazela gure ideia, sinismen baten komentario edo humoretikan zerbaitera. Baina guk, esango genduken ezako humorea dela gure egoari zaplasteko bat ematea bezala.
Hori irudi polita da. Gure egoari, eta nola, gure egoarekin asko identifikatzen gan oso gezki sentitzen ge askotan. Baina ez dauka zer ikusiri da, gure sinismen, gure ideia bat, baina guezkea gure ideiak eta gure sinismena bakarrik. Hortaz, haratago goazen zerbait ga ordun, ez diaten eri txantxa egiten Maitane bezala, baizik eta nik pentsatzen deten horri buruz bai. Eta horrek, distantzia hori jartzean ja, ez daukatain beste, ze bestela gizarte honetan orain gare, buenismoan sartuta eta ezin dugu umorea egin, eta umorea esaten dugu, ez, terapeutikoa dela, ordun, erabili barra daukagu pixkat, aflojatu alizateko, ez? Eta hone dauka zerikusia ere baita, hemen, guri zer esan digute, heldutasun emozionala izatea, bizitza serio hartzea dela. Eta hau idoia mito bat. Guztiz kontra gauz, da, seriotasuna nik ulertzen dut bebai, zorrostasunarekin, eta heldutasun emozionala, umoreak adierazten dau heldutasun emozionala, baina ezke horretarako nik neure buru ezagutu birdot, neure buruaz barre egiteko kapaz izen biernaz, neure akatzak, neure utzuneak, neure frustrazioak horrek ondo landuta baditut, ez dizu minik egingo hainbeste. Ez duz minik egingo. Bardin jat zer esaten deuzten, errespetun barrun badago beti, baina bestela gai izango naz nire heldutasun horretik ulertzeko, hau ez da nire kontra, baizik eta nire zinezkera, nire ideiaren kontra, edo egize da mintzu nau, zenik badakit, hemen ondino lantzeko daukotela, ez dakit, bakardadiaz daukoten arazue. Hori da, idoi asko guztu zait hori da, min eman dit, eta min eman bali madizu, zergatik eman dizu beste baten ideia horrek mina. Guazen horrik ustea, orduan, heldutasun emozionala, nik esango nuke gehiago dela, humoretik anartzea, seriotasunetik hartzea, baina orduan horrek gestioa, flexibilidadea, irikiera, freskura. Neurtu ezagun, ez da? Hori da. Serio hartu bizitza, baina momentu batzuetan bai. Humorean eta neurriz ere, bai. Hori da. Oso ondo bazkarrik asko idea eta Maitan, Torre lasai. Askotan muga hori izaten da gainera, ume izateari uzten diogun muga hori edo ja nahiz umea, Bai, esaten digute, jadin batetik aurrea ja, helduak izateko bizitza serio hartu barra gaula, eta horrez bazain ondo, Umekeriak eta... Eta zemat aldi zentzuten dugun, edo esaten dugun, tontokerizak itzi alde batera, ez da, Ez, jokua bizitzan. Bai. Bagurtu ditzagun bi lagun serio, orain Inigo Antxorreik esango dugu, norekin dagoen, Inigo, norekin gaur? Oso serio esan duzte da, ni deskoloko eginiz, baina, hemen gatoz, bai. Bueno, esan diuzte lehen, nire lagun oso handi bat elkarrizketa berdetela gaur. Gure habitat naturala izango zen niuel, mikrofono batekin, zutik, goltza baten, banketak badauzkeu, ez da gutxi, baina, gaur zoze diferenti probako dugu, ez da? Saiatuko gea. Mirari Martiarena, ongi etorri, eskerrik asko tortzeatik. Arratsalde on, eta eskerrik asko. Zer zaude? Ongi, urduri pixka bat? Urduri? Bai. Baina, esango ditugu, esan behar ditugunak, edo uzten dituzutenak, edo zerbait, baina, Hasiko naiz galdera orokorrak pixka, danontzat indeuna, ez da? Mirari, zer da humori zuretzat? Esan dezute ez, bizitza filosofia bat. Ezakit, nik noiz hartu nun erabakia, zen ikuset badela momentu jakin batean erabaki konstiente bat hartzea bizitza nola ikusi nahi ezun, ez? Eta bizitza humorez hartzea, eta bizitzako gauza txikitan bilatzea beti beste ikuspegi bat, poza emango izuna edo sortuko izuna beste poix hori edo bizipoz hori. Asko gustatzen zat bizi filosofisen kontzeptu hori, ez da? Zuk hori beti aldarrika ezu? Bai, ontan hasi nintzenetik, behintzat, ez? Nik uste dut askotan pentsatzen dugula, ez? Aipatuena bizitza serioa da, eta gauzak serioa hartu berdia, eta humorea harinkeria da, eta txorakeriak dira, baina, humoreakin lana egin daiteke. Ez, zuk lantalde bat giro honean, humore honean eramaten baizu, lantalde horrek asko hobeto funtzionatuko du, giro txarra baldin badago, egunero baldin badago tentsioa, eta nik olako lanak eduki ditut, ez? Eta oso gogorra da. Olako bulego batean sartzea edo leku batean sartzea, giroa ez da honean ezer esateko, ez? Eta lanera hola jotea oso gogorra da. Orduan, humore hona da honean, dena erresagoa da, eta seguruenik lantalde hori ere produktiboagoa izango da, eta dena hobeto joango da. Oso ados. Mirari, humori sendagaixi edalare asko esatea, eta itzengo dugu hortaz, baino minetaz eitzin daigun. Bai. Zein izen da zuretzat, zure bizitzako gudu zelai haundine, erabatea esateko?
Niretzat beti nire gorputza izan du da, ez? Oso umetatik, gizarteak emakume batei markatzen dion gorputz estandarretik kanpo ehondu naiz, eta orduan beti izan daulako borroka bat. Eta esango nuke gaur egun ere badela, momentu oso puntualetan, baina ez du lain besteko pixua. Naiz eta nik segitzeten pixuduna izaten, ez? Edo pixua eukitzen. Baina, ematen, lortu detela humorian bitartez horrei beste buelta bat ematea, ez? Nik garai konkretu batean, medikuta jo nintzen, esan ziaten argaldu inbehar nula, eta hor, nire inguruan sortu zen lagun talde zoragarri bat, Emarri, Astigarraga eta Oiartzungo gizaproba taldeko neskak, eta beraiekin elkartu nintzen, eta beraiekin entrenatzen zuen, orduan hasi zen ere kirol ibilbidea, nik helburu bat jarri nun, olimpiadeta iristia. Eta orduan, pixua galdu behar nun hortan, beraiekin entrenatu, eta netzat, kriston sufrimentua zen momentu batzutan entrenatzea, ez? Eta giro osona, baina, eta hor hasi nintzen materiala sortzen, eta biltzen, eta humorez bizitzen eta kontatzen nun beraien artean eta inguruan, eta orduan nik uste hor egosi zela nire lehenengo bakarrizketa. Eta izan zela gai zentrala, ez? Eta konturatu nintzen lehenengo aldiz bakarrizketa hori egin nuenean, nire mina hundiena zela gizartean parte baten min oso handia. Eta sendagai izan zitekela baitare. Esan laike modu batin, humoriek lagundu zizula bai minet, eta baita igual kompleju batzuk superatzen, ez da? Bai, esan dute, hau da eguneroko borroka bat, ez, baitare, baina, bada, motxila arindu didan zerbait, ez, eta orduan, leheno niretzat arropa erostia amets gaizto bat izan ziteken, eta egia da garaiak aldatu dela, gaur egun interneten eta talla hundiakin, eta aukera gehiago daudela, baina, klaro, 15-16 urteko neskagazte batentzat bere tallako arropak eta estopatzia, eta horrek sortzen duen guztiakin, denborakin jutezea horiek arintzen, eta konturatzen zea etzeala bakarra, eta horiek kontatzen ditutenean, humorez kontatzen ditutenean, nire desgrazia hundienak, ni hobeto sentitzen naiz baitare. Dolu prozesu batzuk bai tartien, ez nahiz eriotzetaz bakarrik gai, dolu mota asko daude. Bai. Baina dolu hoxetan humorie beti presente eta sendagai? Bai, nik euki ditut familiartekoen doluak, lagunenak baitare, lagunenak, edo lagunen senitartekoenak baitare, eta beti egon da humoria presente, ez? Esaten da, humorea iristen dela ez, mina gehi denbora berdin humorea, hori da ekuazioa, ni letretako naiz, baina ekuazioa badakit, ez? Eta orduan, niretzat oso hasieratik erabiltzen duten erraminta bat da, baina ez da nahita, baizik eta inkonstienteki, eta nire inguruan igual hori ikusi detelako baitare, ez da? Orduan, edo, boain guatzen ez, bikote harremana bukatutakoan baitare, nire telefono dei flotadorea edo salbatu ninduna eta humoretsuena Aitziber Garmendiakin izan zen, ez? Eta hartuta 2 ordu telefonoz eta kaiatzen berdina, baina asko arindu nindun horrek, eta horrek ez du esan nahi arinkeri zaritu ginenik, gauza sakonei buruz zaritu ginen, baina parri pila bat ingenun, ez? Orduan, bada sendagaia, doluan berezikin eretzat. Gaur egun beste gauza askonen artin, humoregile bazea. Bai. Nola pasatzea bat parreiletik parre eraitea? Ez dakit, oso modu naturalean izan zen, nik Oiartzun irratean lan egiten nun, eta hor irratsaio bat egiten genuen, ongetorri katxonderztanera, zun izena, eta zen egiaz edo gezurraz haratago, gure Republika txikioi, eta oso elkarrizketa surrealistak egiten genitun, eta hor Martin Kitto izan nuen bide lagun, eta gero hasi nintzen irrati desberdinetan kolaboratzen, Zebra bidean, Infozazpin, Gaztean baitare kolaboratu nun, asteroko kolaborazio horiek sortu zien, eta gero damutuko zaizute, Argiarako webserie bat edo websaio bat ingenun txapelketa nagusia zela eta,
eta bertxotatik iritsi nintzen, ez? Eta horra jarri nintzen lehenengo aldiz kamara aurrian, eta nien nintzen igual graziosena, edo nien nintzen aurkezle serioa, ez? Eta orduan, bezakit, nahi gustatzen zitzaiten, hor hitz egitea, nire txisteak edo kontatzea, tokatzen zitzaidana, eta gero hortikan, eta gero nire inguruan, emarrikoekin, eta ikusten zen, zehola hor mugimentua eta naia, eta nik ikusten nuen jendeak parrez jartzen nula, eta, aukera iritsi zitzaiten, eta guain dela 5 urte. Eta zer kemateu bizi poz geixo? Parre itiek edo parre ere itiek? Nahi parre egitea pila gustatzen zait. Asko gustatzen zait, gaina errex parre egiten dut, eta nire lagun batek esateu, zure parreko 20 segundu hartu eta beti berdinak dira, beti berdin itxezu parre. Eta horrek emate izun lasaitasuna, eta parrez lertzen zeanian, gaina, oain dela gutxi Yolanda Ramosei entzun nionez, zaude orainai konektatuta, ze zaude oraineko emozio hortan, eta gorputza bakazu oain. Osea, gero gerta daiteke, nahi gertatzen zait, igual txiste homatekin, eta parre algarain badet, etxea junta, oain dikan segi, eta oian sartu, eta parrez deotea. Eta segi. Eta segi, ez? Baina hain da, netzat primari bat, hain gorputzekoa, eta kristona, netzako da. Eta parre inaraztea, baitare, ez? Ikustea jendea parrez daula, parre egiten ez badu, ja, azte zen, baina parre jeutenean, gustagarria da. Oraina ipa ezula nik parre pixketinet, ze gaina oso parre kutsakorra dakezuzuk. Bai. Eta justu ontsa bertan, Idoia Torregaraikin, zure bikote artistiko ezagunekin eta lagunekin, podcast bat ditzen aizea, arpa jotzen. Eta atzo estrenau zenuten atal bat, oso eharra, Jon Plazaolakin, sexuan ingunun, eta nik korte txiki bat ekarri nahi izan dut. Tirapu, eman! Bueno, guria izan zen parregarria. Parregarria zeren, guri 2 marazi jarri zizkiguten, baten eskarena omentzan eta laurru bixi zeudena eta bestea mutilanera, esan ziguten. Batek falta duen tokian, besteak sartu nahi du gauian. Eta kitxo, hoi izan zen gure eskuntza sexuala. Osea, gauian. Gauian, bai, hola. Zara nahi, Hau etzain nire, espero! Inoiz ez dizutez. Bueno, bigori, podcasta. Hau da, Nio ingola segi berdetan. Eski momentu oso nahi izan zen. Betu, nik justu podcast hortan egon naiz, coming soon, esango deu. Laizter, Eta badao galdera izar batzuek iteustena, eta ordu nik galdera hori Platontan etekarri. Baino pixket, korapilloak egokituta. Osasun mentalantzat zer da obio? Parre ikie o larru jotzia? Parre ikia, dudik gabe. Baina, osasun mentaleako eta bizitzarako, oroar. Beti galdera hori iten dugunean, baina ezin da aukeratu da. Ez da, osea, nik parre egunero iten dut. Osea, nik uste, nire bizitzan egunero, momentun batian, parre indetela. Osea, parre ingabeko oso momentu gutxi egongo dia, ez? Eta gero, baitare, pentsatu dezagun baitare, larrua jotzen dugunean, nondikan jotzen dugun. Zentzu guztitan, baina askotan besarkada bat bakarrik nahi dugu. Eta bukatzen dugu pertsona batekin larrua jotzen. Eta igualetzen hoi egitan nahi genuna, ez? Orduan, parre nik uste beti nire ekipuan eta nik beti parrean alde ingoetela. Humoriek mirari alduntzen laguntzeixo pertsona batik? Bai, dudik gabe. Nei lagundu dit eta ni holtzan baldin banao da humoriai eskerrez. Eta naiz eta nire beldurrak ere etortzen dian, ez? Holtzara igo aurretik eta lehen aipatu dugun gorputza eta horiek denak zenik boladaka, baina batzutan hasieran gehiago zen, ez? Holtzare igo aurretik zen, eske jendeak konturatuko da potola nahola. Bai, baina eske, eta ezin dezu horrekin bizi, orduan, alduntzen zea, ez? Eta baitare, ni aldundu naiz emakume bezala, ez? Emakume humoregile bezala, ze emakume hori humorea oso terreno labankorra da, ez? Justo da, emakume batei eskatzen zaionan kontra
itea, ez? Azkenean txorakeriak esatea, nabarmendu jetzea holtza baten erdian, hitz egiten dituzun gaiak eta aukeratzen dituzunak bakizu arantzatsuak diela, orduan, bueno, bai, hor da, ni behintzat ahaldundu naiz eta azken urtetan nabaritzen dut, hoi eta ikusten dut. Mirari, eskerrik asko benetan etortzatik, oso ondo pasaet, oso guztago naiz. Hau oindik ez da bukau, oin sofan bukako dugu elkarrezketik, bale? Eskerrik asko. Haupa, Mirari eta Antxon. Bueno, Iñigo, Antxon, ez? Antxorregi. Bueno. Ondo pasa duzu egia da, parre pixka bat egin duzu, bai. Mirari, gero eta gehiago lantzen da osasun mentalaren gaia bakarrizketetan, umore egintzan? Bai, nik uste, ni behintzat ikusten ditutenak eta kontsumitzen ditutenak, bai, askoz ere nabarmenago, eta nik uste lotxa ere galtzen dela, ez? Eta beti esaten dut edo behintzat gure buruei parreitea, gure miseriei barreitea, eta monetizatu posible balin badia, ba, hobeto. Beti diru irabazi posible badu, ba, bentaja, ez? Hortan ateratzen duguna, baina bai, bada gai bat da ona, eta ni ez naizola oso Harry Potter friki oitakoa, baina hor badago azaltzen zaien mamu bat, eta da, azaltzen zaiena da beraien beldurrik handiena. Eta desegiteko inber dute ridikulizatu. Ez, nik uste hoi dela, gure arazoak, ridikulizatu, arazoak horrek jarraituko dute, baina, pixkat parritin baiezu, harinago gozea aurrea. Lehen, aipa dugu, ez, Idoian izena gerten du, Idoia Torregaina, beha zure ibilbide egin zier, ze izen da zuretzat? Idoia niretzako da lagun handi bat, irakasle bat, Idoia eta ni zautzegea nik 18 urte ditudanetik, ez? Nik bere bekaduna izan du nintzen, eta behakin lan egin dut, eta kazetari bezala, profesional bezala, eta, gaur egundan eta lagun handi bat. Ez dut imaginatzen egun bat berarekin hitzein gabe eoten dira, baina egunero behintzat elkarrekin gaude. Ikusi ezu Antxonentzat bi bideo ekarri jutela, zuretzat bat bakarri dauket, baina uste guztago zatzula. Hor, sartu bideoa. Kaixo da noi, eta kaixo Mirari, ze, sorpresa edo ez? Ze esango izot, aspaldidanik ezagutzen garela, badira gutxinez 18 urte edo okerrez balimanago, zu gaztea zinenean, ueuk elkartu gintuen, Udako Euskal Unibertsitateak, nere bekaduna izan zinelako, baina hasieratik, nik usten dut, alako lotura estuago bat edo izan genuela umorearen bidez. Beti esaten dugu, elkar ezagutu genuenean, umorearen egin genuela alako konexio zuzen bat, eta beti esaten dut nire umore bizkia zarela. Urte guzti hauetan gainera, ez esango izu zuri buruz, kristonan zarela, kristonan energia daukazula, lanerako ikaragarrizko jarrera eta ahalmena, sormena, umoretsua, beti aurrera egiteko prest. Ez da horrek ez du esan nahi, zeren, bizitza eta azken bost urte hauetan bereziki, bizitzak jarri dizkigulako alako ataka zaila jarri dizkigu, bai zuri eta bai niri, eta zailtasun horietan ere ikasi duzu, eta ikasi dugu elkarrekin baita ere, hoiei pixkat aurre egin eta irrifar batekin ere bizitzari aurre egiten, eta hori ez da gutxi, ez da? Izugarrizko indarra daukazu, jendea laguntzeko beti pres baita ere, eta zer esango dizut, nik horrela jarraitzea nahi dut, xarrak garen arte, ez da? Mundiala zara, segi zure energia, zure magia hori inguruan zabaltzen, eta asko batiet segitzen. Epa, ze mezu polita, Bai. Eta xartu arte, esan du, Horrein pixka geratzen da, Bai, puska bate, bai. Bere urte betetzia izan da, aste buruan. Beraz ari da xartzen, bera pixkanak, Neria gabendu handia orduan hor, margen pixka bate badugu, baina... Zuek, Idoia eta Maitan ez, zerbait galdetu nahi diozue? Mirari galetuko nion, askotan pentsamendu eta hitz egiten dugu, umoreak pentsamendu sortzaileagoak ekartzen dizkigu? Ez dakit, nik beti, pentsatzen detenetan, igual da ja entrenatuta gaudelako, ez? Edozen gairen aurrian, zuk astero zerbait umoretsua sortu behar dezunean, hor ja, horrek ere laguntzen du, ez? Nik irratitan eta kolaboratzen unean astero eta
Karo da, gai bat hartu eta horri buruz, eta humoretsua batzutan funtzionatzen du, bestetan ez, baina bai, nik beti behintzat nabaritzen dut, humorerako joera hori badudala, baina naturalki. Bai, ateratzen zaizula, kreatibidade hori barruan dagola, ez, hortarako. Nik pentsatzen dut, lehen aipatu duzun min hori, eta zuek etzen duzu edo, zuek etzen duzu, danok daukugu zen, utzen, eta minen portaboz moduen, ez da? Etzen duzue altaboz moduen. Orduan, zuen gaitzasune da, berba eta barrie ipintzie, dano zauriz jari, eta hori ez da perreza. Eta maitanek zandabena sormena, Ondia daukazue, badaukazue hori sormena, zelan da ingenio hori, azkartasun hori, edonok ez du balizio izeteko askotan daukazu abilezi bat guk hitza jarri ezin diogun min horrei zuen hitz bitartez guri parrea eragiten digu, eta hori da oso sortzaia jendearentzat, ez? Oso, esan deguna lehen ez, pixkat. Bai, eta horrek guri ikusten dentzuten gauzan, lasaitasunen boten duzku, ez da? Fizikue, barriek badaki duzulako lasaitasun fiziku dakarren gorputzera, baina emozionalki bebai da, lasaitasun emozionala ez da, ez nazain rarue, hau gehiari paseten jaketa, honetaz bitu barrei likiote bai, ez da, dramatismo hori kendu alizeteko. Bai, guk Idoia eta Bilek gure emanalditan ez, behin esan ziguten, emakume kontu gehiagi, emakume kontuak, ez? Eta oso nabarmen ikusten da, ez, gure emanalditan, eta guk esaten dugu, ez dugu ezer asmatu. Baina parre emakume guztiak batera egiten dute, eta gizonak pixkat arraro behatzen dira, klaro, ja ez dilako fokua. Eta guk gure errealitatea kontatzen dugunean, kontatzen dugu emakume askon errealitatea, ez? Eta askotan pentsatzen dugu munduan gu gehala bakarrak, baina azkenean geak gizarte baten parte, eta badakizu batei ez bada bestei, eta holtzatik oso garbi ikusten da, nork pasadun, zuk kontatuzun gauza berdina, ez, bai. Claro, eske zuek izango zarie ekspertuek ahozkoa ez den komunikazioa irakurtzen, ez da? Zuek holtzan zagozela, jentin keinuk eta gorputze eta irakurtzen oso abilek izango zarie. Bai, eta hori giroan nabaritzen da, eta beti laguntzen du, parre kutsakorra du norbait eukitzea ikusten, eta herri batzutan gehiago eusten diote, beste batzutan ez, herritik herrira ere Euskal Herrian badago soziologikoki ere indakezko. Bai, egiteke ikerketa bat. Bueno, gaur ze ondorio aterako dugu, banaka bakoitza gure ondorioak aterako ditugu, eta mirari, zuretzat azkenerako utziko zaitugu, zure azkena izango da. Nor hasiko da, Handik, Inigo? Bai, eske nahi asko guztuzat Idoiak nola definidun, ez? Barri eda hitzek jartzie, dano ditugun minusik. Nik humori beti ulertu etola, eta justu ontxe, liburukin eto gauzat, ez? Aurkezpen asko ikie, elkarrizketak ematie, eta asko indiben galdera bat da, zeatik humoretik, eta, espero dut gaur indeun ariketa eta elkarrizketa hau, ulertzeko balizu izatea jende horrentzat ez, eta eskerrik asko barreina arazte joan da nahi, por supuesto. Idoia? Bai, nik aldarrikatu nahiot humorie, bizitza filosofia, baina estilo bat moduen bebai, eta ez daigun aztu zelan historikoki humorie bebai erabili alixen dugun, debekatut egon dizen gauzari buruz berbaina alixieteko bebai, ez da? Eta emozionalki humorie beharrezko dugu, berreskuratu daigun barrie, berreskuratu daigun humorie, momentuz debalde da, momentuz gure esku dago. Momentuz. Eta espero dugu inok eskentzie eskubide hori. Maitane? Manetzako humorea ere erramienta politxa da gure egoari zaplasteko bat emateko. Askotan behar dugu ez, guk hemen goran jartzen geha, eta humoreak denoi maila berdinean parekatzen gaitu, horratik behar dugu humore gehiago, eta bizitza ez dala inserio hartzea, hori kontatu diguten gezur bat dala, min asko ekartzen duena helduaroan, eta inberdeguna geroz eta gehiago humore hori erabili bizitzari aurre egin ahal izateko. Eta hitza bera ere ze polita ez da humorea, amorea, morea, ohorea, hor hitz asko daude hitz baten barruan, eta dena direnez politak eman dizaiogun humorea bizitzari, ez da? Eta mirari, zu zer diozu?
ezakit. Gehiagik esan dugu, gehiagik hitz egin dugu, eta? Esan berrako esan ditugu, eta tani bani joa, idoia natxak, idoia torregara inatxak itatzen. Bueno, gogoratuko dugu, arpa jotzen, zuen podcasta hortxe entzuteko aukera daukagula, eta guk ere badaukagu beste podcast bat, hau ez da podcasta, podcasta esango diogu, baina izan daiteke, ez? Izan daiteke, amaiera ona, orokorrin danak ez da, baina bai, guk badauke podcasta, Korapila podcasta, eta gaur, bigarren denboraldiko, 5. atala estrenau dugu, eskarren ezen numeru gin liau. Gaur kontan Marijo López elkarrezketa dugu, eta alkoholismoekin ukizitun problemak izan ditugu mintzagai, eta testigantza oso interesgarri da Marijona, orduan entzun, eta gozatu. Hortxe, Korapiloak podcasta, Mirari Martiarena, eskerrik asko honetan bisita egiteatik, oso interesgarria izan da, oso gustora aritu gara umorearen gainean denak gogoetak egiten, eta eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta gozatuko zaituztegu, aurkituko zaituztegu nonbait, nahi duzun arte besarka bat idoiari ere. Bai, zen parte. Eta zueden hori ere bai, besarka da hundi bat, datorren asteartean beste korapilo bat askatuko dugu, eta orain kalera goaz, oporrak ez dira korapiloak izaten, ez, korapilo politiak dira. Oiek, izaskun moianok oporren inguruan, zer galdetu duen kalean? Apiriak 11 ditu gaur eta dagoeneko Aste Santuko egun gorriak edo jai egunak atzean utzi ditugun arren, badirudi oraindik badaudela oporretan daudenak. Aurreko urtearekin alderatuz, turismo datuak jaitsi egin dira Euskal Autonomi Erkidegoan. Ikus dezagun gaur zer kontatzen diguten turistek eta herritarrek. Bon dia, egunon. Bon dia. Zuen lehen aldia da Euskal Herrian? Sí, bueno, vam anar una vegada de petites, però ja no me'n recordava de res, així que ha estat guai tornar a veure-ho tot i molt xulo, molt bé. Doneiakue bidea egiten ari zarete. I tota la part del País Basc ja l'hem fet i molt maco. És que ens encanta tant el País Basc com la gent que hi ha i és un dels llocs preferits nostres. Egun hauetan, Aste Santuko egun hauetan, nahiago duzu etxean geratuta lasai hartu edo beti bidaiatzekoak zarete? Nik irakasla izanik denbora baukat esatzeko ez. Irakaslea izan da aukeratu dezakezu, ostegunetik astenera etxean geratu eta aste artean ja oporretan jago naiz gainontzeko mundu guztiari enbidia emateko. Hori, a ber. Ni Donostian egon du naiz eta hemen kafeteritan eta aperituak hartzen eta paseatzen. Eguraldi paregabea egin du horretarako? Oso ona egin du. Zu ordea, Valentziatik etxera etorri zara. Ni beti azpitire etortzen naiz. Azentua galdu duzu pixka? Bueno, nire aizpeizateu baietz batzutan. Noiz bait joan zara Aste Santuko porretan kanpora? Bai, beste batzutan bai, Sevillara edo... Bai, feriara joaten zara? Feriara bai. Where are you from? I'm from Canada. What do you like most about the Basque Country? The scenery. Yes, wow. The scenery. The mountains are very nice. The view of the ocean. The drink. The weather. Are you coming next year? Sure. Okay. Oporretan zaudete, konta iguzu, Bai. Eta noiz bueltatuko zarete eskolara, oraindik ez? 17an uste. Oraindik badituzu eguna disfrutatzeko? Normalean Aste Santuan hemendik geratzen zarete edo kanpora joaten zarete? Normalean landetara joan izan gera, Aiton Amonek etxea bai dute. Zer egin duzu egun hauetan, konta idazuen? La Rochelera joan gera, eta ere bai akuariumean ibili gera. Zuka aukera izan duzu lasai egoteko Aste Santuan? Bai. Ze giro antzeman duzu Donostian egun hauetan? Ona. Zer moduz Aste Santua Euskal Herrian? Bikain. Zenbait toki jendez lepo. Erkidegoko jendea? Erkidegoko jendea. San Juanetik San Pedrorako motora lepo egon dela, ordu terriko kola, ordu horrek zerbait esan nahi du. Nabari da kaleak betetzen direla. Nongo bazarete, nondik zatozte? De Cáceres, capital. Lehen aldia da Euskal Herrian? Muchas veces no está. Zer da gehien gustatzen zaizuena eta itzultzea egiten dizuena? Lo pinchito. Lo pinchito, madre mía. Zein da zuen urrengo gunetako plana? Pues hoy de pinchitos todo el día. Toca, ¿no? Hoy toca. Este año volvamos otra vez en verano, sí. En verano. Pinchito. Hombre, vaya. Bueno, ikusi duzu, hemen bakoitza ditu bere ohiturak eta bere gustuak eta hone egin diezaietela eta ondo pasa dezatela. Izaskun Moiano, eskerrik asko oso bideo polita.
Eta, aizue, Aste Santua garai ona da gauza askotarako, adibidez, txapel bat irabazteko, zergatik ez, Harri saioko 2 txapeldunak gaur hemen gurekin ditugulako. Lierni Osa eta Jokin Izmendi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, eta zorionak bioi, Pozik? Bai, irabazizko pozik izatea. Oso pozik, bai. Bai, ez da hori da, irabazizkero pozik, kasu honetan zuek irabazi egin duzue, txapeldunak zarete. Aizue, Aste Santua pare-parean daukagula, harri jasotzeak berak ere baduka zerbait erligiotik, baduka liturgiaren bat baduka zuek? Nik ez. Ez, ez da? Ez da, ez. Ez bereziki, momentuz txapeldunarenak, ez da? Txapela janztearena. Hori bera da liturgiarik politena. Eta zuek araiotan, harri jasotzen, herriz-herri ibiltze zareten otan, non egon beharko zenukete, non izaten duzu ohitura, ze orain festak eta hangoak eta hemengoak izaten dira? Jo, niguain justu larunbat hontan idia zabalen dakat, txapelketa bat, eta guain udaran herriz-herri ibitiko gea. Nik adunako txapelketa badakat, eta ez jotako deitzeko, eta oain haste hemen martxa. Orain hasiko da martxa, eta momentuz martxa zuekin hasiko dugu gaur, plazer bat zuek hemen izateaz, eskerrik asko benetan etortzegatik, bikote txapeldun honi, Lierni Osa eta Jokin Izmendi iragarkiak eta berehala gurekin harri-harriko txapeldunak. Arratsaldeon guztioi, hemen gaude Euskal Telebistan non bestela eta bi bazuek egiten zer egin behar genuen bestela. Hau baino plan oberik okurtzea altzaizue aste honetan egiteko. Eta hauek baino lagun oberik ere ez genuke aurkituko. Aitor Manterola, Mikel Elizegi eta Marta Elvira. Arratsaldeon. Ondo? Super gustora. Ba, inon baino gustora. Zuk zantzun bezala, non egongo gea, hemen baino bekio. Ez, irukote politxea, laukote, oso ongi. Zein okurritzen zaio oporrak hartzea, hemen lanean gure ondoan egon, besterik ez da. Bueno, kontua da, orain oporrak hartzeko moduan, edo pozik egoteko moduan daude harri-herriko txapeldunak. Atzo gauean izan zen finala, benetan sekulakoa. Eta guk atzoko momenturik honenak gaurren errepasatuko ditugu. Banaka-banaka norekin, bi taldeetako bi ordezkarirekin, bi txapeldun etorri direlako gaur hona, Jokin Izmendi eta Lierni Osa. Apa, bikote, barura, arratsaldeon, ongi etorri. Geixeri emango txoko, bueno, eta gino gadi fuera. Torri, berotu izugu eso bat. Orionak, Orionak, bat txapelarekin, erakutsi txapelak, nolakoa dira, harri-herri, hau lehenbiziko edizioa da. Superpoliak. Harri-herri. Errak. Ederra da, txapela buruan jartza eta txapelarekin etortzea, ez da? Bai, Jokin jagoituta dago, baina ni aurrenengo aldia, así que... Baina Jokin ere ilusioa egingo zion, lehenbiziko edizioa, eta txapelak beti egiten du ilusioa, ez da? Naiz eta iraz deuki guztu hartzea txapela, bai. Etxean txokoa dakazu orain dikan, txapela gordetzeko da? Bai, batzuk bazka, bai. Hortarako beti egin daiteke leku, ez da? Aizue, zuek atzo finala ikusiko zenuten, telebistan noski, ze iruditu, zer moduzko iruditu zitzaizuen finala ikusle bezala ikusteko? Oso polita, azkenean ikustet dana bezala gehiago bizitzezula, azkenean, zaila da pantalla baten atzian ikustiare bai hor bizi daun dana ez, baina oso polita, entretenidua, polita, elkarrizketak inda... Hori da, entretenitua esan duzu, erritmo bat badauka saioak ez da Jokin? Bai, behin aztezan, barri batekin, bestiakin, hoi izatea hor, segida bat emate baldin bezu oso... Gustagarri izatea eta herrikirola ikustatzea jo nahi, asko eraman erreso bat dana. Bai, eta ikuskizun kutsu bat ere hartu du, ez da, badauka, ez da, eman dio harri jasotzailetzari. Gustatu zaizue ikuskizun formato hori? Bai, nahi asko. Azkenean berrikuntza bada, nik uste dana bezala berritzen jun berdeula, eta polita. Eta ongi moldatu zate kamera fokokin hori plato bat ematen du, oso diferentea da. Bai, ongi moldatu zate? Bai, behin lan haiteko txisto jotzeunen sartzea zure lania. Eta jazta, beste guztia aztu. Aztu itea eta konzentratuta gutezea, bai. Haro, berdin zitu plato batean, plazan edo tokatzen da lekuan. Bai, hori behin txisto jotzeunen. Fuera. Hor, bakoitza sartzen da bere munduan. Eta herrikiroltzaleek, zuen inguruko lagunek eta senidek eta zer esan dizu, eta ze komentatzen da, zer dio jendeak? Asko gustatu zaila, ez? Joder, gaineztuak esan dizun bezala, oso entretenitu izan zala, ez? Batekin hasi, bestiekin segidan, eta oso guztu egon ziala behira. Eta galtze, segida eukiko aldo, eta bueno, segida baldin bakar, guztu egongo da berriro. Aian aitzakia hona da, jende gaztea rapatzeko? Telebistaren bitartez, ez ze modernu, ez dakite, zerbait nabaritu dezuen kalean. Jende gehiagok ikusi duela, o zerbaitola... Nik uste bai, eta azkenean bestela herrikirolak izatea plazetan daola eta igual ikusle finko badaka, beti igualak, eta hau igual
ere bai gauez izan da, gauez normalean herrikirolakola ez diagoten, ez? Eta bai, nik uste jende desberdinak ikusi dula ere bai, gazte jende gehiago, eta... Bai, formatu honekin da, telebizian zehatu, eta jendia, pues, azkenen engantxa huitea, eta bai. Motza egin zaizue, bi semifinala eta finala tita baten bukatu da? Motza egin altzaizue luze? Ez, luzea ez. Luzea ez, bueno, ni azkenen pixka luzatzaten, baina ez. Bai. Ez guztua. Egia esan ikusleentzat azkarra izan da, bai, txapelketa azkar bat izan da, eta noberadeetako bat izan da taldeka parte hartzearena. Ezer moduz, taldean, Bierni? Oso ondo. Gustora senditu zara zure taldean? Bai, nahi taldeka beti gehiago gustau izan zait, bakarrik plazan, ez zait asko gustatzen, orduan. Hor atzian eukitzia beste pertsona animatzen da, jakitia hiruron lanak balio lanek asko pia gustau zait. Bai, eta erantzunkizun guztiare dena ere ez dagoela zure esku, ezta? Denon artean atera behar dela aurrera hori. Eta azkenean batek egun txarra balin badaka, bestiak pixka gehiago matia daka, eta, bueno, konpensatzia dago, ez? Zuek ere ondo taldean jogin? Oso ondo, gaina ambiente eharra dakau, eta guztua egitzeka. Zuena Etxauri taldea, izan da? Zuena Ergobi. Bueno, bi taldeak aztertuko zaituztegu pixkanaka. Hasiko gara Ergobi taldearekin, hirukotea osatu zenuten. Garazi Arruti eta Karmele Gisasola izan zenituen zuk taldekide, zer moduz bereiekin. Aurretik ezagutzen zenituen, orain harremana estutu egin duzue. Bai, nik Karmele aurretik ezagutzen nun, ze txapelketetan askotan kointzidu deu. Eta Garazi Arruti enun ezagutzen, egun bertaraino enun inoiz itzen berekin, eta egia esan da gozaba bat, kriston ekipoa indeu, eta oso ondo moldatu egia esan da. Gero horratzetik oiuak eta entzuten dira, ez da zuek lanean ari zaretenean taldekideak. Oiek entzuten dira, animo oiek eta oiek, bai, entzuten dira. Nik horatzen naiz, entzuten ula den boazua Karmele atzian esaten disfruta, Blierni, disfruta, porque askotan zaila da ez. Nahez zu disfrutau, baina hortza denean da txilitua gotzeunean, ja, sartzea bukle baten hola, ez dezula disfrutatzen da, hori entzuten unden mozua. Baina posibla da disfrutatzea. Emakumea hori ikusita nire kartera inazta, ira bat, venga, jo hori disfrutatzen. Bueno, zuentzako ala izango da, baina hori ikusita, zer uloko paliza. Perurenak esan zuen batean, sufrimendu arpegia dauka, baina parre txikiare ikusten zaio azpitik. Arek batek dakienean ez, ondo ari dela. Bai. Sufritzeko momentu hortan, pentsatzezu, baina ondo hainauk eta ba. Segi, ez? Horre balio du, ezta? Bai. Zuen taldekideen animoak entzuten dira, internatzaileen ahotsak ere entzuten dituzue, zure kasuan, zelai izan duzue internatzaile, kapitain, zer moduz, berarekin? Izton ondo. Lasaitasuna transmititzen kene askotan, ni oso pertsona lasaia naiz, orduan lasaitasuna transmititziak asko laguntzeit. Bestia ikusten bat, entrenatzaia alterautan nire bai gehiago alteratzen naiz, orduan, oso ondo, zelaikin oso guztua. Atzo bakoitzak talde bat zeneukaten aurrez aurre, zuek Mollarri taldea zeneukaten, hor bertan lur errekondo zen aietako bat, lur harri astunarekin edo handiarekin eta baldarrarekin ikusi duguna, Maili Gesalaga ere bai, eta hirugarrenan ere Arruti. Hori da. Haze hiru, ez da? Kriston ekipoa. Oso zaila zan, nik uste dut oso berdinduta zeuduela taldiak, eta hori da azkenean txapelketan polita, ez? Bai, da askotan xetasunek erabakitzen dituzte azken momentuko altxaldiak bai ez, nuloa bai ez, horrelakoak ere izaten dira, eta atzo ere gertatu ziren horrelakoak, ez da? Hori da, azkenean detaile txikia kontatzeue bitaldiak parekatuta daudenean, eta gogoratzen naiz, justu guantxain nintzen berekin komentatzen, Arribaldarrian lurrek 11 altzat dintzitun, eta Karmelek 11 garrenan nulo eman zioen, eta hor jaginean, flan bat ezela. Bai, ze hor gertatu daiteke ezina etorri, eta ezin ez da, deskonzentrazioa edo. Eta horrelakoetan jokin, komeni da ondokoak egiten duenari erreperatzea, ala bakoitza bere egitera joatea? Normalen beri egin berdo. Zu jute baldin mazea bestiek zein duenaren lana beira, erten lehiki ondo, baina askotan segun zuen esateko nik 12 jaso izkit, eta kontraioak 13 jaso izkizu. Zu 13 jutetzea eta igual gehatzea 10-ekin, ez? Gehiagia juntzea lako. Eta zu zure lan aitea jute baldin mazea, igual dazkazu 13 jatzea. Hor oso zaila izatea momentu egiten azman. Hori kontrolatzea, ez? Zaila izango dela. Eta hori relojeruak
askotan, ez zautze baldin maizu, eamateizu arrajatabla. Nik kriston relojero dakat eta ari eskerrak. Zuk badakizu momentu hortan bat, tak, bi, tak, hiru ongi zauden bai ala. Bai, nahi zautze ondo, eta nik nahiz eta burubak inizezkoen, nahi Josuak ezatea heltzeko, eta nik heldu imer. Bai, zuen kasuan, zuk 63 kiloko zilindroarekin egintzen nuen zure lana. Hori izango da gutxi gora bera Marte Albira eta ikastolako motxila, biak batera jasota bezala, gutxi gora bera, hortxe, eta 30 aldiz jaso zenuen 3 minututan. Marka ederra egin zenuen, Bai, guzta haunitzen aurrekoan kanporaketan enitzen oso guztaga, etxian hobeto egiten nuen, orduan pixkat, hango urduritasunak inda 27 ditun, eta finalean 30 nahi nitun, da 30 lortu nuen orduan nia guztaga haunitzen ere lanak. Bai, kasu honetan zuk aurrez aurre mailik esalagatzen nukan, bera baino 7 gehiago jasotzen dituen, eta horrek ere, arnasa emango zizuen, eta segunduak eman zizkizuen, gero, arri baldarrari egiteko, ezta? Bai, hori da, azkenean, taldeko danan altzaldia kontatzezian, orduan, bai, pixkat arnasa hartzeko segundu horiek. Eta zuen kasuan, arri baldarrari ekiteko aukeratua, Karmele Gizasola izan zen, eta sekulako erakustaldia sekulako lan egin zuen, ikus ezagun Karmele Gizasola arri baldarrarekin. Eta orain bukatu arte, minutu erdia. Ondo jaso, Bi behintzat bai. Ondo jaso. Ondo jaso, ondo jaso, Lierni eta Garazi. Amabi. Besta dukezu, bai, eon. Bai, bestea botatzen du, bai. Eta aita geltzeko, zenbatetan ikusi dugu hau. Hartu bebein, Karmele. Xamarrendu baino, golpeak. Amairugarrena barruan. Ba, ikusi duzu, jasoaldi bakarra golpeaki, baina seguratu dira izuen. Beraxo betik izaiolako. Hori gustu dena eman, eta aitak bazekien alabarik gehiago bazeukala eskatu egin zion, eta eman egin zion. Eta esetz, beste bat, bueno, venga, ba. Baina, arri hori ez da betiko, arri hori raroa da, ez? Arri baldarra. Arri baldarra ditzen atzi horreri, karo, ez dut, asko enten ditzen. Saiatu behatzea, Barkatu, bai. Eskaina arri raro ikusten baldarra ditzen. Hori aukeratu dute apropos, txapelketa honetarako aukeratu eta apropos. Bueno, Lierni, zure lehenbiziko txapela da. Pozik zaude lehenbiziko txapelarekin? Oso pozik. Pare bat urte behar izan dituzu, txapel bat irabazteko? Bai, eta, azkenean hori taldean irabaztiarre bai bere puntua daka, gustatzen zait hori ere bai asko, eta bai, oso pozik. Gustora, ezta? Bai. Bueno, Jokinek beste txapel batzuk ere baditu, ohituxeago, baina honek ere esan duzu ilusio berezia egiten duela, atzoko zuen finala ere benetan ikusgarria izan zen, bi talde errez aurre, bi laukote, nola ikusi zenuen zuk atzoko finala? Zuena? Polita izan zen, ez? Gaina parekatu izan zen bukaeraraino, eta gaina gu ginun segundu gutxi jo ginun arri baldarrantzako, eta ginun egitea erten ginun geho arri baldarrakin, nehitu gauzaten itia, eta lan polita inula izaten. Bai, hori gainera bi kasuetan gertatu zen, segundu gutxiagorekin iritsi zinetenak arri baldarrera, biek lortu zenuten irabaztea, azkenean. Bai, ez, esan dizu leheno, arri baldarrakin oso ondo hartetzea daka, oso eskitan, nahi ondo ertentzi zaiten, eta lan ondo bukatzea lortu. Hori bukaera izaten da, arri baldarrarekin bukatu egiten da, txapelketa hau, baina hasteko bakoitzak bakoitzak zuen harriarekin egiten duzu saioa, zure kasuan harri astunarekin, 200 kiloko harriarekin egin zenuen saioa, 11 aldiz jaso zenuen, eta hor Karmele ustuta ikusi balin badugu, Jokin ere ondo ustuta ikusi genuen atzo, Bai, ez, azkenen leheno Liernik izan duen bezala, talde lana da, eta zugin berrezu aldezun gehiena, ez? Aldan puntu gehiena o segundu gehiena lortzeko. Eta, nik aurna 200 kilo gehiago ustu nintzen, da, geho tartetxo bat izan nuen errekuperatzeko, eta, aldana errekuperatuta, pues, arri baldarra jungina. Bai, beste aldean Aimar Irigoien zenuen, aurrez aurre. Espero zenuen, Aimar bezalako harri jasotzaile baten aurrean zeuk aurre hartzea, atzo hartu zenuen bezala? Berez ez. Nik aurrengo kanporaketan ikusi ginen nian, nik Aimar ikusi nuen nola zen, da, taktika izan ginen bezala, pentsatu ginen 200 kilo gehiago, ez? Minutuak gehiago zehatzia. Eta nik uste baino, igual, harri bato gutxi zehatzen zuen, baino ez. Hala ere, ez dakizu iruditzen zizuen, Aitor, Elizegi jauna. Baina, horpegi hona daukate, nola egin dezu ezin izan da sekretua indar horiek berreskuratzeko?
Ze behira, ze irudiak sufritzen da gaur nahiko ondo ikusten zaituztegu. No nahi dezue? Nik hor elkarrizketa atzu ikusten, jo nerek ez zaun oso harpegi jarriarrak ikusten oso ondo. Hor, arnasari buelta eman egin bertzaio, ez da? Sekretua, baina... Baina izango dituzu, rekuperanteak edo alegia, horrelako saio baten ondoren urrungo egunean, gozari bereziren bat, edo elikadura da sekretua, ez dakigu? Gu beti txapelketa eta gero txuleta arrozkatu. Hori da sekretua, Marta. Zer da txuleta? Txuleta. Oso gilier nizu bat. Pentsatu dut, baina badazpada ziurtatu nahi nuen, nik ere berdin egiteko. Erdipurdi nagoenean, jak txuleta bat. Txuleta esan duzuela, asko zaintzen alduzu dieta janariak, horrelakan parte hartzeko horrelako lehiaketa baten edo. Oaz? Ez az. Liarni gutxi? Berez gehiago zaindu berko nukeni behitzan ere kasuan. Hamburguesak eta horrelako gauzak, venga. Beti esaten dute hola, baina gero zaintzen dute. Piskat. Dena neurrian, kirola neurrian eta hori ere neurrian. Atzoko momenturik politenetakoa izan zen Jokin Aizmendi Harri Baldarrarekin ikusi. Zuriko agadiari begira. Amabi. Venga, seguidan, Hogei segundo oraitxe. Ongi aprobetxatu beharra dauka. Venga, heldu azkar bestia, Eta beste bat. Heldu, Amairu. Venga, heldu. Epailiak zerbait esan dio. Errekeratzeko. Ea malaugarrena. Lau segundu. Vale. Amalau jaso aldi Jokin Aizmendi. Karagarria bukaera hori, eta nola ezagutzen zaituzteten zuen entrenatzaileek edo kapitainek, bi gehiago eskatu zizkizun da bazekien egintzen ezakela, ez da? Bai, ez ni ja Josu egin uste batzu bani joa, eta ni ezautzea behiratu egin bakarrik. Ni behitu eta beak esatea elmei, zemo oso jokin da, nahiko ez behitzi ezateko, harek nahi izatzea, orduan gutxi. Beak ezautzea, buru bain ezazko egin dako, venga beste bi jatzorra. Venga, hori paliza. Bai. Palizea eta gero, bai. Egin berda, bai. Bai, zu gainera aurretik egintzen nuen, ez da, gero zure ondoren egin zuen Beñatek, ez da? Kasu hauetan, zuk zuzen nahiago duzu, zuk aurretik egin eta gero egin dezala Beñatek, ala alderantziz nahiago? Ez dakit, txapelketa bateak jonda tokatzal mezu horretik, atzetik nahi izatezu, eta momentu honez, ni ondo hartzen zaten ez, nik aurretik erten nun, ni jun itzan dana ustutzea, ustu nintzen, da gero telerian zaion berrez. Eta telerian bezalako bat Harri Baldarrakin, ondo moldatzeana, nahiko bildurre eukin nun, ez? Gero behar ikusi nun pixka eta bukaera aldea betetzen zela, eta hor, batek aldin zion da. Azkenean Etxauri taldeak zuen laukoteak irabazi zuen, Aimar Galarraga, Imanol Royo, Gorka Etxeberria, eta zu zeu, Pablo Azpiazuren ordez, Gorka Etxeberria ipatuko dugu. Pablo ezin izan zuelako, pena izango zuen? Bai, ondile izango zuen, bai. Bai, beretzat ere bada txapela, eta txapel hori denona, ez da? Nola ospatu duzue, edo ospatuko duzue, edo... Apuntatzen gara, Hortako beti prez. Guk Liarnik esan duen bezala, egunen bertan faltzeko toki bat hartzea deu, txuleta harba jan, kontu batzuk ezan, parre batzukin, da... Eta gustora, ez da? Eta zertzarete, ondoreneko afari horietan zuen buruari horrela kolpek aritzen zareten horretakoak, ala, egindakoa bale eta hemendik aurrera gozatu. Bai, hori da, ez, indako lanak egin gozatu, gaizki ateratzen aldimea, gaizkinoko gauzak zuzendu, da... Beti dago zerbait hobetzeko, ez da? Bai, hori bai. Edo jaso aldiren bat, beti gehiago, beti bat gehiago nahi, ez da? Beti gehiago nahi izatea, bai. Hori hor, ez da? Oso ondo, bakizue Iñaki Perurenak atzoko saioan bertan proposatu zituela, bide berri honetan egin daitezken gauza gehiago, ez da, talde mistoak sortu, harri berriak sartu, ze irutzen zaizue, Liarni, gauza horiekin jolastea? Nahi oso polita, azkenean olako gauza berritzaileak nik uste ondo etortzea bai guretzat eta bai ikusleantzat, jende gehiago animatzeko ikustea edo parte hartzea, bai. Ikusiko da beraz Harri-Herriren bigarren edizioan zer etorriko den, ez da, Jokin? Bai, etortzeana eta guekin kontatzalde nik uste dago naiz, ez? Liarnik izan duen bezala, ikusi jendia gauza berriak jarri ezkeo katia dutxela eta pareketan, neska nahaztuta, nik dana ondo irutzei. Garrantzitsuena da, etorri dedila edizio berri bat, eta nolako izango den, ikusiko da eta gozatuko dugu. Beno, orain arnaz pixka bat, atxeen txiki bat horrela, zuek egiten duzun bezala horrela, arnaz pixka bat hartu lasai, eta Marta Elbira jarriko dugu bere harriarekin lanean. Beti lanean. Edo harritxoekin, edo... Harritxo txikik eta ondiak aurkitu ditugu, Lasarte horian ibili gara, Landaberri ikastolan, eta galdetu dio gure martistei, zer iruditzen zaien harri jasotzaile baten lana.
Ze uste duzue, gogorra, erresa... Gogorra. Ba, ez pentsa? Ba, Nahiko erresa ikusten zute? Erraza iruditu zaio, ez da? Bai, nahiko kero saiatu geha, eta ez zan nahin erresa, baina, bueno, saiatu ginen. Ikusi nahi zuen, aste honetako arresta begira ondo, pasatu dugun, lasarte horian, hortxe. Hartu zure lekua berezio mundua. Hop, atzera. Hop, aurrera. Hobeto, hemen, jazta. Berrero. Berreza. Bai, bai. Aba, venga. La niña. Zeri buruz itzi behar dugu hau? Harri jasotzaileena. Harri jasotzaileena. Harri jasotzailea. Ea teatzen zegoen, Harri jasotzaileena. Harri jasotzailean. Harri jasotzaileana. Adri Edri. Adri Edri. Antzeko parezido, Adri Edri. Eta zer da Adri Edri? Badakizu zer da? Harri jasotzailea. Programa bat. Etxi batu, ez? Bai. Ikusi aldez da, telebizako programa, bai. Gustatu zaitu? Bai, baita. Vale. Gustua zaudete programarekin, edo kenduko dugu telebizatik? Gustatzen zaigu. Habe, nola egiten dute? Arnaza. Wow! Eta dira hundiak. Haundi, super handiak. Eta batzuk harriak dira borobiak. Beste batzuk karatuak. Eta beste batzuk laukin luzea. Indartsua dira o pixka atola zonjituak nola ikusten dituzu? Indartsua. Miren. Gehiago. Bueno, etxu. Bueno. Eta ze jaten dute hain indartsu goteko? Fruta. Platanoa. Baskia. Hamburguesa batzuk. Baina utxitan. Utxitan? Eta txuletak? Baita. Donusak. Helatuak. Helatuak? Ez? Ez? Zein da Harri Herri? Ezin da inelua izan. Hau alda, Harri Herri. Ez. Ez da, bale, venga, bigarrena. Ez. Hau ez da. Iker, zuzuste dezu. Ez dara. Seguru? Ez? Badakizuen teknika nola altxatu behar dan harri bat eta hori dana? Bai. Nola da? Harrietan dagoela zulo bat eta hortik hartan dutu, ez baino. Ez egi. Horein kontatuko diguzu. Bai? Bai. Saiakera bat ingo dugu? Bai. Prest zaudete? Bai. Ipurdia kanpora! Ipurdia barrua! Txikitiflo, txikitiflo! Prest? Bai. Desfilatula. Eze ondo? No, oso ondo. Estiloa hau da gurea. Hau da gurea, estiloa. Mohamed! Guau! Kontuz! Zein da teknika? Ala! Ze ondo! Prest zaude? Begira area. Vuelta talana. ¡Adiós! Sepas, berriro. Perfect. Ongi moldatzen dira, Marta, ongi. Haze indartsua. Horrela, azten da, Bai. Zuek ere horrela, hasiko zineten ez da gumetan, gauza txiki helduz eta gero handiagoak. Ez, gu bazarri iniziatu ginen, da hor lehen guzu bat egin ikusten dut, harrek arreia jartzen da, ni isilik hun, da ue jartzen zailat, da beti guztau izan zeolako. Gorden ibiltzen ari izan jokin. Piskat. Bai, Ama zara izan da, iskutatu egin joa. Txikitatak.
Beno, Marta, galderaren batera izango duzu gaur, ezta? Galderaren bat badaukagu, arazoa da Liernia saskalak ez ditugula ikusi, bestela hori izango zen galdera. Ze, seguru nahiko kukia dia gure martista. Nola mantentzen dituzoin politak eta ardia jasatu? Baina hori beste gauza bat izango da. Ze beste galdera badaukagu, zuentzako. Galdera daukagu, Mohamed? Venga. Zein da gehien gustatzen zaizun kiloela. Bale, hori lehenengoa eta bigarrena? Gustatzen zaizuen pelutxeat. Pelutxea superguai dia. Eaz esaten duten, muixu bidali, mutilak, neskak! Agur, zorionak! Bueno, baditugu bi galdera. Lehenbizikoa zein da gehien gustatzen zaizuen kirola. Lierni? Zet argi da, hola ez? Bai, argi jaso zailetza? Bai, hori da guantxe momentuan tamita. gustokoena orain. Bai, ze beste batzuk ere probatu dituzu, ezta? Hori da. Ondo, zu Jokin? Nik bai ez, nik proban ditun eskolan danak eta pelotan epizkat ibili ginen, da hor ikusi ginen ez geniola futura hondik. Orduan argiarekin, ezta? Platu ginen da oso gustoa. Bueno, eta bigarren galdera, pelutxeak, ezta? Ea gustatzen zaizkizuen. Pelutxeak gustatzen alta zaizkizuen. Bai. Baduzue pelutxearen bat edo umetakoren bat edo... Txikitan denok izaten genuen pelutxe bat. Beti galdera dauzkagu. Beti politxeak. Ik izaten alde Jokinik bai. Nik ez. Hartzak dira. Edo harri txiki bat la pelutxez. Bai, zu badukazu, Lierni, bai, gustokoren bat. Bai, hola, txikitakoa gordeta, hola, kariñoak azuna. Kariño berezia diozuna, ezta? Gainera, harria baino harinxeago izango da, eta gustorago eskutan hartzeko modukoa. Aitor, zu badukazu pelutxearen bat? Patxi. Patxi! Ara, izena da guzti hauka. Ondo. Betetik izan da, ba. Eta zer da, txakur bat? Izurde bat. Hartza txiki bat. Ara, begira, hartza txiki bat, ze hona, Patxi, begira. Hartza txiki bat. Beno, denok ditugulako inguruan pelutxeak edo pertsonak, zuek gaur biok etorri zarete ona, baina zuen inguruan jende asko daukazue, ezta? Ekipoa handia zarete, eta horietako pare bat laguna aurkeztuko ditugu orain jarraian, antxeago kamara, ezta? Eta zein dira bilagun hoie, Jose Antonio Gizasola, Zelai bigarrena eta Joseba Ostolaza, arratsaldeon bikote! Eso argi, neuzkitan. Bueno. Argituko ditugu kontuak, Zelai dago telefonoz. Zelai sartuko da telefonoz. Eta Ostolaza Joseba sartuko da, orain telebista pantallaz ikusten dugu bezala. Joseba, zurekin hasiko gara. Hazen dandia, Joseba. Joseba, eguzkitan, gustora, ondo? Bai, Alicante aldean auskarra. Oye, que mate buen estrés, eta auskarra. Oso, ondo. Joseba, pozik, atzo txapela irabazita, gustora? Bai, oso pozik. Ez ni neuki oportunite ikusteko, ez ni konetatu zeigan nola ze izan, ez dit ikusti finala telebistan, baina, bueno, gustoa. Bueno, hor eitb.eu zen eta baduzkazu bideo pila bat, saioare osori daukazu nahi eranen, beraz, ikusi ezakezu nahi beste aldiz, eta seguru hor ere, akatzen bat ateratuko duzula gero hobetzeko. Beno, eta gona agurtu dezagun, bigarren entrenatzailea, bigarren kapitaina, Zelai, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu, Zelai, gustora, pozik, txapela irabazita? Bai, bat txeku izan da, baino, alabik irabaztiakin, oso gustora, eta nobera junde euri laguntzen, bi poz, bai. Zuk bai, zuk ikusi zenuen zuk atzo finala telebistan, ze iruditu? Ba, ni asko gustatzen, eta harri jarrozien, ni beti izan dut, nik olin dagoitela hori, eta ni ikeari gustatzen bai. Diferentzia desberdin egin arte ikusi danetik, eta nik uste dut, jente barrixe sartzeko kirolonetara ikustera eta animatzera egiteko oso interesanti izan da lau. Aizu Zelai, zure hirukotea, Karmele Garazi eta Lierni izan dira, Lierni hementxe dago gainera. Gustora beraiekin, nahi diezu? Gustora, bai, akabo, ba. Lierni, klaro, ez eutu egiten eban da, ikusiteko bai txapelketetan eta ikusiteko jasotzen, eta baina bera entrenamentuetan da, ikusi bari neuken, eta lehenengo entrenamentuen, galetu neutzen zematera do zer edo, beran entrenatzailei eta eta, bueno, erun eban gota zazpide, eban esautzen, ez nekiz ez amaira emongo eban, baina han ikusi nahiko ondo amaitu ebala, legun arrezego duen, eta berak bai txatorzen buruakin, eta horretik bai ez esate eban, da, bai izbadanik erot, eta oso erantzun hona emoan, oso hona emoan, jakabo, bai.
Zela, izuk gara, Lierniri esan omen zenion, zuenean ez dela oiurik egiten. Zuek nola entrenatzen duzu, ba? Bueno, ni gaztetan, da hori alabiakin pasatzea eta semiakin, eta bar, da ni gaztetan ibiltzen nien, bi entrenador eukinitun, eta bat nahi gero jarraitu nebana, Pedro Zalegi hori nire izen zan, maizu eta nire hau izen zanetako, ni hori junitzen horrekin, zagatik ez da ateratzen, begirako nirekin bakarrik, izkedarri ondo funtzionatzen duen. Eta bestiakin, besti ostera, buliak azten, buliaka, eta Liernik izan da bena, zeu bizkate urduri bazago, eta zeu nik oso ondo ikie. Eta ez zaizu ateratzen ondo. Eta alde menetik buliak agaguzu, esatuzu, nik nato, gaixa. Eta orduan, nik Pedro Zalegekin jarraitu neban, 20 urte paseo nintzen berakin, eta ni hoitu nintzen zagatei barik, eta bagu entramentu gula nintzen dut, zagatei animo, bai, alde menin, baina zaparrari bai. Eta orduan, bedorri bestetan zerusten, bedorri nahiz, suabe zagatek eta balako ibari, oso ondo. Bueno, oso ondo uste dugu zaudela zu orain, mendian, okerrezpa gaude mendiandean zabiltza, eskerrik asko benetan, zela ikure deiari erantzuteagatik asko eskertzen dizugu. Orain, utzi egingo zaitugu, bai? Zuk, segi, mendiaz gozatzen, zorionak benetan, txapeltuna handiak zaretelako, eta nahi duzun arte? Eskerrik asko, zuei, eskerrik asko. Eskerrik asko, zelai. Eta Joseba Ostolaza daukagu hor beste aldean, Joseba, Arratsaldeon, hor zaude. Ez da ikusita? Joseba, hemen dago Jokin, zure mutiletako bat. Zuri Jokinek sorpresarik eman dizu? Ez, egia esan, txapelketan da sorpresi ez ditu eman, ez. Espero non guztia eman du behak, oso ondo responditu du, manakien, aurten gainez urte oso ona daga, oso ondo do, beha, fizikomente, eta eskatutako guztia emateu, eta ikusi da. Bai, zuk gainera esaten duzu, bera portentoa dela, ezta? Eta orain oso momentu honean ikusten duzula. Bai, oso indartzu do. Aurten ikusten duen fizikamente eta mentalmente indartzu dola. Berak eskautako guztia ematen du, eta aurten gauz ondia egin gotu. Jokin, zu zer moduz, Josebarekin, kapitain gisa, zer ondo moldatu zara? Bai, oso ondo. Eskatu dizu, Bai, baina beha baki, eta eskautako ni baki beak aldetenen emango etela. Hori bai. Ondo moldatu zaret, ezta? Oso ondo, ez da aldatzeko. Esan duzu garrantzitsua dela hor, begiradarekin nola ezagutzen duzuen elkar, ezta? Bai, ez, nik askotan esan diot, ezin dut Jose utziak eta ez. Beha baki nik baldin bat, bota ege, ez. Eta ondo konperen ez jaitza du, bai. Eta, Joseba, berriro harri-herrin horrelako edizio batean parte hartuko bat zenute, elkarrekin gustora egingo zenuketelan, taldean? Bai, oso baiet. Ni tokatutako taldeakin, jarritako taldeakin, hasiera-hasieratik oso gustoa, eta, pena izan zan bat gaixotzia, baina, azkenian txapela jantzi zuen danak, eta gustoa. Beno, zuk ere badukazu txapela, beraz, zu ere txapeldu negia zera, Joseba. Joseba, eskerrik asko, Bai, eskerrik asko. Gozatu zure momentu libre hauek, gozatu eguzki izpigo iso. Iesta izoro diazue. Hori da, txapelaren itzalean gainera gustora egoten da bat eguzkitan. Eskerrik asko, besarka da bat eta nahi duzuen arte. Bueno, gustora, kapitaina gustora daude. Horrela bat gustora egon daiteke, ez da txapelak irabazita, eta zuek ere gustora. Hori da. Zu gainera zure lehenbizikoarekin. Hori da. Bai, azkenean ikustet behek ebai irabazte gola, ez? Behek eta harri jartzaiak ebai kriston lan aite gola. Erki. Ondo, orain beste dazo jarri berritugu lanean. Beste herri jasotzaile. Happy Punk egingo du. Buena herri jasotzaile, hasi beharko du hori ere praktikatzen. Zarra alnuk, Jokin azteko ja harrikatxatzen. Eta sasoien zaude gainera. Harriaren arabera izango hori, harriaren arabera, pisuaren arabera. Harria suabe behar dut. Haize, gustatzen altzaizue, gaur magiari buruz itzein dugu. Sinisten alduzue magian. Bai. Lierni Jokin. Hau Jokineko larpegi arraro. Bai, Jokine jarri larpegi txarra. Ez izue gustatzen, ez duzu sinisten. Bai, gustatzen. Gustatu bai. Sinistu gauza zaila, ez? Bueno, gaurko gure bandera zein da. Magia existitzen da. Magia existitzen da. Aitor eta biok asko praktikatu dugu. Zuek pentsatzen alduzue harri bat posible dela desagertzea. Aitor eta biok asko ensaiatu dugu hau. Asko ensaiatu dugu, eta guk badakigu posible dela desagertzea, zaldala Aitor. Aitorrek bere hitza magikok esan, eta harri hau desagertu egingo da. Benetan? Benetan. Aitor, bota. Abra, kadabra!
Bai, posible da! Ikusi hiru hilabete egon gara hause praktikatzen, eta ez da inorketzun espero. Guk magia oso ongi egiten dugu, eta gurekin egon danare fenomeno da magia egiten. Ez dakit gu bezala, baina bera ere saiatzen da, eta oso ona da, begira. Venga, Aitor, saiatu berriz ere. Ez naiz desagatzen hementxe jarraitzen dut, Aitor. Venga, ba. Venga. Abra, kadabra, bat, bi, eta hiru. Hemen ez da zer gertatzen, Aitor. Agian gaizki egiten ari zara. Ba, ez da gaizkiaren ari zen. Agian magia ez da ez izitzen. Kuidau, hori ez esan, Nik ezagutzen dut mago bat oso gona da eta kriston trukok egiten ditu. Ezagutu nahi zu? Bai. Baietz, etorri. Baietz, hori ez esan, ez Aitor. Here you go, way too fast. Don't slow down, you're gonna crash. You should watch your step. Don't look out, gonna break your neck. So shut your mouth, 'cause I'm not listening anyhow. I've enough of you, enough to last a lifetime through. So what? Arratsaldeon, Eleder. Zer modu zaude hori? Aitor eta Mikel. Bai, oso ondo. No, Eleder. Esan? Zuetako zer da magia? Magia, baitu, bada hitz bat ez duena esan nahi konkreturik, ez? Ezinezkoa dena ez, errealitatera ekartzea. Hori uste dela magia, ez? Aizut, askotan nik galdetu dut nire buruari, eta jendek ere galdetzen du. Magia existitzen da, edo ez da existitzen, Eleder? Ez gara superheroiak, ez, edo ez gara hemen Superman, ez, baina, botereak azkenean lortzen dira, pixkate jokoekin, elementuak nahastuz. Abilezia pixka bat, bai, nik uste abilezia dela. Nola ikasten dira trukoak, Eleder? Ba, baitu, magia ikasteko ez da mundu zabal bat, sartzea eta jakiten nola ikasi, hori da, ikasten ikastea, hori nik uste dela zailena. Gaur egun badago merkatu bat, ez? Badaude produktuak, objektuak, saltzeko dendak badaude, eta ikasteko mago berak ez, edo magok egiten dutena da, komertzializatu eta merkatura datara haien produktuak. Badaude akademiak eta adibidez, Euskal Herri mailan momentu honetan uste Bilbon dagoela bat, baina nahiko txikientzat zuzenduta dago, baina bai, Madrilen ere institutu bat dago, institutu magia ditzen dena, eta mundu mailan Estatu Batuetan bereziki badaude eskolak eta hori elkarte asko baita ere. Erakitsiko diguzu zerbait egiten? Bai, bagoaz egitera. Bai, ni gustatuko ditzainak, ni magia mundu asko gustatzen zait. Oso txarra naiz, baina gustatzen zait. Bale, baina ez zaizu inporta igual kartak utziko ditugu nahiko txikiak direlako, eta bagoaz horratzera, zerbait dugula, hori txaroten. Orduan bagoaz. Que guai, venga, Aitor. Ui, nik ikusi nahi dut, magia mundua. Bueno, gu prest gaude, Eleder, zu? Ba, nago prest. Zuek ere etxetik lagundu mesedez, Zuen laguntza beharko dugu. Hau da, 3 marran jokoa. Zuek bizarete, abantaia duzue, ni bakar naiz lagunok. Irabaziko dugu, Aitorre. Hasiko naiz, erraz jarriko izan. Venga. Ezkerren goian. Emetik? Hortxe. Bai? Hor. Adibidez, jarriko dugu... Venga, emetik. Venga, zuk aukeratu, Aitor. Ekizarren azpian. Hau da, emetik ez da? Bai. Erki, Aitor. Venga, bagoaz. Adibidez, jarriko... Hoxe, ez dut ikusi, Ba, hortxe, 3. Aitor. Bai. Hor. Amentxe adibidez? Hortxe. Dik badago zerbait. Hemen jarri beharko dugu. Hortxe, hor. Klak. Bueno, ba, geratzen denean, ez? Hortxe. Enkajatuta. Ederki. Ez du inork irabazi? Claro, hemen badugu gure partida eginda, bai atzean, atzeko aldean, badago beste partida bat. Hau puzzle baten antzekoa da, baina atzeko partean. Zuen aukeraketa izan da, non jarri, ez? Bai, arrazoia. Bagoaz, buelta mango diogu. 1, 2, lagunok zer aldera da hementxe? Biba zuek. Esan dizuetik. Ze ona! Ez alda biba zuek? Ze ona, bai motel. Ona, aizu Eleder, me cago en la mar artista bat aiz. Eutxorreri Eleder, placer bat izan. Makina, gustatu zaik. Ene izen teatu ere nola egin duen? Maravilloso. Asko gustatu zaik. Ez dakit nola egin duen trukoa, ni begira eta ez dakit nola egin duen. Oso ona. Nire oso harritutak getuiz eta asko getatzait. Mikel, oin nizetuko diz magia egiten. Bai. Oin zu dezagetu igozia. Bai, venga, basaiatu, ikasizu, bai. Venga. Abra, kadabra. Ba, hiru. Aio, ma, lortu dut! Bai, lortu dut!
Magia existitzen da ikusi alto. Bai, Aitor berriro egin mesede. Eta Benidorren azaldu nintzen. Benidorren azaldu nintzen, oso ongi. Aitor, fenomen, oso ongi. Gustatu altzaizuen magia? Ondo, bai. Magona, eder, txapeldun, oso ongi. Aitor, zuri ere bai? Orain sinisten duzu magian? Zerbait, Bai. ni txikitan esaten nion nire atxetxeri. Atxetxe, magia, eta atzezun pañolo bat, eta igual potxikoan izkutatzezun. Ona. Hortzeago magia. Eta zu konturatzen alzinan poltsikon sartzen zuela bai? Hombre, bai. Hombre, batzutan lurrera eroten zizeialako. Claro. Bukerkin deuleno, harrikin da fenomeno. Oso ondo bikote, eskerrik asko, oso Happy Bank polita gaurko ere oso magikoa izan da. Eta zuekin oso gustora egon gara, eskerrik asko etortzeagatik, tarte bat egiteagatik zuen agendatan, izango dituzu zuek zereginak, zorionak, txapel eder horregatik. Eta urrengo edizioan ere hor ikusten zaituztegu, eta txapelarekin bada, asko zo, ez da? Bai, ez da, zaiatuko gea. Guan entrenatzera joango zat, ez da? Bai, gaurtoko gautiek. Gagu beraiekin. Eskerrik asko etortzeagatik, bikote, ondo segi, eskerrik asko. Eta gozen, Arruazu aldera gaur, astelena ezetan nindoan, baina, astelena, astelen artea, ez da gaur zegun izango den, aritzen eta zegun ote da. Aritz Gamboa, arratsaldeon, zuretzat gaurkoa zer da, egun bat gehiago ala egun berezia da? Arratsaldeon, Xabier, egia esan egun bat gehiago, ze Milanean egon naiz, zuek oporretan egon zareten bitartean, ikusten dudanez besteren bat ere oporretan oraindik badago, Xabi? Bai, egia da, gu baino bete ibiliko da, Aritz, eta ez dut uste gu ikusteko tarterik hartu ere ingo duenik. Luke hartu beharko, disfrutatu dezala, eta bitartean gu hemen egongo gara lanean, niola ibili naiz egun hauetan, ikusten duzu, hauek ez dute barkatzen. Oaintxe bertan hauen bila etorri behar izan dut, haiek gestera joan beharra daukadalako azkar batean. Eta Aritz, oso eguraldi ona, ez da? Ona da eguraldia? Edo beste zerbait nahiko zenuke? Giro ona, eguzki aldetik, epela, eta hori ere behar da, baino egia da euria behar dugula, eta badirudi badatorrela. Beraz, euria, egun oskarbiak, horiek tartekatzen badira udaberrian, hau gertatzen da. Ikusten duzu zelarre goxo eta politiak dauden, berde, gure animaliak mukuru daude momentu hontan, ezin gehiago jania. Gainera, momentu honetan Aritz esan dezagun azken elurraldiak urtzen ari direla, errekak nahiko ondroso datozela, baina hori, euririk egiten ez badu, berriz ere arazoak etorriko dira, beraz, datorrela euria, ez da? Datorrela, Xabier, ze naizta badirudien bota duela, ez du nahikoa bota, eta badirudi aurrera begira behintzat adituek esaten digute, ez duela beharraina botako, beraz, neurri batzuk hartzen hasi beharko gara, edo behintzat pentsatzen hasi beharko gara dagoeneko. Badakizue, abeltzainoi, nekazarioi, giroari begira egon behar dugula, eta ari begira adaptatu egin behar garela, hori ezin baitugu aldatu. Aritz, badakizu zertarako izan daiteken eguraldi hau ederra, adibidez, kirola egiteko? Egin duzu, egunotan? Kirola egin dut, tartea atera dut, eta ez bakarrik egin, ikustera joatea ere gustatzen zait, adibidez, pilota asko gustatzen zait, edota futbola zergatik ez. Mendi korrika badakizue egiten dudala, korrika egitea asko gustatzen zaidala, eta hori da gaurko gaiaren, hain zuzen ere ardatz nagusia. Asko harritzen dira, hartzai bat ikusten dutenean pilota leku batean partidua ikusten. Zer egiten du hartzaiak hemen, ez luke egon beharko bere ardiekin. Begira, ezin liteke hartzaintzari gabe gure pilota adibidez ulertu, edo mendi korrika ikusi zazue. Hartzaintzaz hitz egiten dugunean, lan denbora asko eskatzen digun jarduera bateta ari garela badakigu. Alegia, egun guztia lanean ari garelakoan aritzen gara. Baina berez jakin behar dugu hartzaintzari ere aisialdia lotzen zaiola. Bereziki kirol aisialdia. Alegia, hartzaintzak eta kirolak itzelezko lotura daukatela. Hartzainek bere jarduera egiteko inguruko mendiak eta bideak ezagutu behar zituzten. Eta gainera, bide horiek ahalik eta azkarren zeharkatzeak itzelezko garrantzia zuen. Askotan mandatuak egin behar baitziren.
mendian zegoen hartzaia eta bere familia kideen artean. Ibilbide hoiek, poliki-poliki, laisterketa bidez antolatzen joan egin ziren. Alegia, ea ibilbide hori nork azkarren eta hobekien egiten zuen frogan jartzen zuten, bai bere burua eta bai ondoko hartzaiekiko konpetizio moduan. Honen ondorioz, mendi laisterketak oso importanteak izan ziren. Uste dugu gaur egungo moda bat dela, baino mendeetan atzera egin beharko genuke lehenbiziko korrikalari hoietaz aritzeko, eta hoiek hartzaiak izaten ziren. Nitekin farrandoana, tadrama jasan dizkidana, pamizipana, zuentzako txalopana, ezer zain gabe kanitoa pasatzen ditana, edo lanuzteko esan zidana, lagunak eta ama, zuek bai altak ama. Oso famatuak ziren, pentsa zenbait gudutan hartzaile hauek erabiltzen ziren posta moduan. Modu azkarrena baitzen, mezuak alde batetik bestera eramateko. Eta oso famatuak ziren bereziki euskal hartzaileak edo euskal ibiltari edo korrikalari bezala ezagutzen zirenak. Europan zehar gorteetan beren toki berezitua eukitzen zuten. Holtza gainean oioka, dena paso delako azkar, milaka momentu yes, oiek hemendik ez korrika menditik gora, zelan bila juten, zatiak nun gauden. Eta noski bada beste kirol jarduera bat hartzaintzari ezinbestean lotuta ulertu behar duguna. Pilota, alegia. Gure pilota soro zaharrenak, alegia, mendietan dauden larretoki berezi batzuk izaten ziren. Eta bertan, hartzaiek bata bestearen kontra jolasteko baliatzen zituzten. Aisialdi hutsagatik. Badakigu kirolak baduela, hain zuzen ere lanerako doai hoiek trebatzeko eta erakustekorik, baino kirolak badu aisialditik ere. Eta hori da pilotaren kasua. Hartzaiek mendiko larreak eta mendiko arkaitzak baliatzen zituzten, hain zuzen ere pilota jokoak egiteko. Eta pilota joko hoietatik garatu dira gaur egun ezagutzen ditugun pilotalekuetako jokuak. Hartzaiek denbora hartzen zuten beraien aisialdirako. Eta aisialdi horretan kirolak itzelezko garrantzia zeukan. Ezingo genuke ulertu gaur egungo Euskal Herriko kirola hartzaiek kirolean egin zituzten pausoak ulertu gabe. Hartzaintza eta laborantza oro har kirol aisialdiari lotuta ulertu behar ditugu. Gaur egungo kirol jardueretan hartzaileak edo laborariak topatzen ez baditugu, zerbait gaizki egiten ari garenaren seinale. Oso interesgarria, Aritz. Korrikarena behar bada gehiago espero genuen, baina pilotarena izan da polita, ez? Arkaitz baten kontra nola ikusi ditugun horre hartzainak pilotan jokatzen? Bai bi modalidade izaten ziren aintzinakoenak. Aintzinakoena izaten zen olako larretoki batean, eta esaten dutenez tenisaren antzeko joku bat izango litzateke. Esaten dutenez tenisa hortik omen dator. Eta jokatzeko modua parez pare jarrita pilota batak besteari boteaz egindako jolas bat izaten zela, eta gero poliki-poliki beste modalitate batzuk garatzen joan ziren, adibidez mendian topatzen ziren malkor berezien kontra pilota botaz, eta arren buelta erantzunaz. Eta hori da gaur egun pilotalekuetan ikusten dugun esku pilotako jokoa adibidez, edo zestapunta, edo remontea, edo xarea adibidez. Baina, badaude hor adibidez, laxoa eta horrelako jokuak, hoiek denek erdigunean garai bateko hartzaintza dute. Eta pentsa, orain askori harrigarria egiten zaie, hartzaiok olako pilota partiduetan ikusle bezala joatea. Eta zer esango dugu jokatzea. Adibide bat jarriko dizue, badakizue nori gustatzen zaion hartzaintza izugarri, de hecho ardiak dauzka eta hoiekin lanean aritzen da bere etxaldean, binakako txapeldun izan berri den Aitor Elordi. Bai, Aitor Elordiri asko gustatzen zaio, eta gainera baditugu pilotari izandako hartzaileak, Urrizelki adibidez, hemen bertan sakanan daukagu eta pilotaria izandakoa.
Haupa Aritz, interesgarria benetan bihar berriro izango gara zurekin bihar lehenbiziko orduan Euskal Herriak senidetutako herriak, zoragarria, eta gero jogurina boroba orain eguraldia bibagu eta bibazue!